Bueno, pentsatzen dut hausnarketa egingo zenutela, garbi edukiko duzutela zer den zientziako kompetentzia, baina, bueno, saiatuko naiz adierazten, papertxoietan ze ideia egon behar duen. Bueno, kompetenteak izateko, lehenengo urratsa izan behar du zerbait erabiltzea. Hau da, guk kompetente izan ebari badugu, zerbait erabili behar dugu. Claro, kasu honetan, zientziarako kompetentzia garatzeko, zer da erabili behar duguna? Erabili behar duguna da jakintza zientifikoa. Jakintza zientifikoa. Bai, teoriak, legeak eta kontzeptuak, eta baita ere, prozesua. Hau da, zientzia nola egiten den. Hau da, ezaguera izan daiteke produktua. Hau da, zientzia egin ondoren, ikasleek, zientzialariek, eraikitzen dituzten kontzeptuak, definitzen dituzten kontzeptuak, legea eta teoriak, eta baita ere, horretara iristeko, ze prozesu jarraitu duten. Prozesu metodologoa. Zientziak ere badu bere prozesua, bere metodologia. Orain, zientziaren metodologia nolako izan den. Hori da, ikasleek erabili behar dutena. Hori da, zuek irakasle bezala irakatsi behar dezutenak. Kompetentek izateko. Bueno, hori erabili zertarako, arazoak ebazteko. Arazoak eguneroko bizitzarekin lotu ditzakegu, eta garrantzitsua da eguneroko bizitzarekin lotzea, eguneroko bizitzan arazo asko egoten direlako. Eta zientziak lagundu egiten digu arazoak ebazten. Orduaren daukagu alde batetik, behar dugula zerbait ebatzi arazoak, zientzia erabiliz eta testu inguruan. Eta testu ingurua askotan eguneroko bizitza da. Eguneroko bizitza delako testu inguru esanguratsua. Ikasleentzat zerbait esanguratsua, zerbait praktikoa, gertukoa, ba planteatu beharra dago. Orduan guk ezagoerak jakintzak erabiltzen ditugu, arazoak ebazteko, gertuko ezaguna motibagarria den testu inguruetan. Eta zer lortu nahi dugu? Ba, arazo horretan, aztertuko dugun testu inguruan egongo diren naturako fenomenoak eta gertaerak interpretatzeko. Oran, fenomenoak eta gertaerak interpretatzeko gai izan behar dira ikasleak, eta horretarako kompetenteak izan behar dute. Oran, interpretazio prozesua daukagu. Eta beste kasu batzuetan, ikasleek egin beharko dutena izango da, dakitena, ezagutza zientifikoa, erabili, zerbaitetan aplikatzeko. Hau da, zerbait eraiki, zerbait adierazi, azaldu beharko dute, ikasleek ezagutza zientifikoa aplikatu egin beharko dute. Beraz, hor daukagu, interpretazio eta aplikazio prozesu bat, ezagutzak erabiliz ikasleek egin behar dutena. Eta hori kompetentzia zientifikoaren barruan egoten da. Eta zer da lortu behar duguna? Edo ikasgelan zer lortu behar dugu? Ebidentzia zientifikoak lortzea. Ebidentzia zientifikoak lortu egin behar ditugu. Ikasleek zerbait neurtu, ikasleek zerbait eskuratu egin behar dute. Ebidentziak lortu behar dituzte. Ebidentzien bitartez, errealitatea, daukagun testu ingura arazoa asko hobeto ulertu egiten dugulako, eta ebidentzia hauetan oinarrituz guk badakigu arazoa ebatzi dugun ala ez. Guzti hori gertuko testu inguruan, zeren bizitzako esparro guztietan arazoak izaten ditugu, eta guk nahi duguna da gure ikasleak bizitzarako kompetenteak izatea. Eta horretarako kompetentzia zientifikoak asko lagundu egiten du. Eta asko laguntzen du erabakiak hartzen. Eta horren erabakiak hartzeko bizitzan ikasleek hartu behar dituzten erabakiak modu arrazoituan eta modu argumentatuz ikasleek horretarako kompetentek izan behar dute. Beraz, guzti hau sartzen da kompetentzia zientifikoan, zientziarako kompetentzian, hobeto esan da. Orain, zientziarako kompetentzian da ezagura zientifikoa erabili testu inguruan interpretatzeko,
aplikatzeko, evidentziak lortzeko, aplikatzeko gertuko eta motibagarria den testu inguruan erabakiak hartzeko. Eta guzti hori egiteko, ikasleak izan behar dute kompetentziak. Eta hori dena, kompetentzia zientifikoaren barnean, bakokatuko genduke, eta hori da kompetentzia zientifikoa. Espero dut ulertu duzutela, eta zuek garbi dauzkazutela zeintzu diren kompetentzia.